Leidei podcasteko atal berri bat, Olaia Elorriaga Urrutia, kaixo? Kaixo, Ander, bai? Hemen gaude barriro, beste atal berria, barriro ere emakumea protagonista. Emakumea protagonista, gaztea bebai, eta gaurko gonbidatuak badauka odol australiarra eta odol euskalduna. Halase da. Txapelketetan ikusi dugu, azken urteotan, baina ez dakigu gaur zer kontatuko digun. Guazen deskubritzera, Leidei podcastaren beste atal berri bat, gaur Bianca Tairekin. Kriston nivela ala zarautzen, eta asko notatzea danak uretan gaudenean, bata bestia idemo guztian pikatzen bezala da. Eta batean, jendia izan ikusten, kontenido gehioin, tal. Lortzeko zonze da, bilak finalian egotia da, eta bilak podiuman batia. Pertsona bat nahi duela disfrutatu bizitan, egiten duen guztiak. Neskakin aztezea beste lagunakin surfeatzen, ez dakize, kompetitibitate hori sortzea da. Hase ginen ordana, eta... Dana deuken, baina itxasua falta zatzaz. Orduan, askatasun itzela motosku. Hor sentitzen az libre benetan. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Kaixo, Bianca, eskerrik asko gurekin Leidei podcast honetan egotearren. Gure entzule eta ikusentzule hobeto zuke gehiago ezagutzeko, nor da Bianca Tai eta zein da zure erlazioa surfarekin? 20 urteko neska bat da, momentu honetan ingeniaritza ikasten ari dena, eta nire erlazioa surfarekin, ez dakit txikitatik egin dudan kirol bat da, eta, niretzako ja ez da bakarrik kirola baizik eta bizitzeko moduan, eta familiarekin baduan lotura moduan. Nola da izena, Bianca, Baianca? Bianca, eta ingalesez, Bianca. Bianca. Osa, Baiancarena, Ander, zuke. Ze bata ez duzu gainditu, Ze bata penkatu nuen. Ze, aipatzekoa da, aita australiarra duzula, Adam, eta hain handi batean surfa mamitu duzu etxean beragatik. Bai, beragatik, kompletamente. Baina esan beharra daukat, txikitatik, txikitan ez hitzaela gustatzen, beti jaten ginen, nire aitaren anaia, nire osaba, eta nire lengusua, nire adinekoa dela, ondartxara, surf egitera, nire lengusuari surfa gustatzen zitzaion, eta aita eta osabari, noski bebai. Eta ni beti esaten nion izkutu anaitari, eske ez dut nahi joan, eske hotz nahi, zeke... Baina gero bat batean, ezakita, 12-13 urterekin, egun batean, aita, eman kortsoa eta irakatzi. Zen, beti izaten nintzen, como apurat buru gogorra, ez nintzen usten aitak ondo irakasten bai. Baina egun batean, aita, erakutsi ondo zutik jartzen. Eta, klaro, aita pospozik, ez? Imagino. Nola amaitzen du Australiar bate Euskal Herrian? Zure aitaren kasua zelan izan zen? Niri kontatu didanagatik, klaro, Australiatik Bali oso hurbil dago Australiatik, baina, klaro, urte horietan droga asko pasatzen zen horra, eta pila bat jende kartzelean sartzen zuten kulpari gabe, esen beraiena droga, orduan, zan zuen, Bali ez. Eta, klaro, bere gurasoak Inglaterrakoak dira, eta momentu horretan bere anaia Inglaterran zegoen lanean. Orduan esan zuten, aita joan zen Inglaterrara, eta handik ona. Eta hemen entzunda zeukan mundaka, gehien bat mundaka eta rodilez. Torri zen, hemen ezakitu da bat edo denboraldi bat pasatu zuen, ama ezagutu zuen, eta Eta zu eta zure neba hemen zaudete, ez? Baina, olatuak edo surfa aitzaki bat edo izan zen, ez? Hemen geratzeko. Guztiz, bai. Aita ekarriko dugu edo saiatuko gara ekartzen, badakite euskalduna ez dela, baina, molatuko gara berarekin. Pare bat itxe, pare bat saldi badaki, bai. Betik, nire anaia joten da ikastolara bila, eta daude patioan, nire anaia eta lagunak, eta beti esaten dira, apropos, nire anaiaren lagunei, hombre, zelako neska politak! Eta beraiek, azerre, ni naiz neska!
Dena den, sakondugu apurtxu bat zeure bizitzan, esan diguzu aitari esker murgildu zinela surfe munduan, baina gero egia da garapen ona izan duzula surf mundua, txapelketetan ikusi zaitugula. Karo, gauza bat da surfean ibiltzea eta beste kontua da txapelketetan ibiltzea. Nola sartu zenuen hor muturra? Modu naturalean etorri izan? Ez guztiz, zen ni, denboraldi batzuk egon naizela Peñatxuri surf eskolan, baina ez naiz, nire bizitza osoan zeharran egon, orduan ez da izan, igual beste ume bautzeuk moduan, pues fulanito apuntatu da txapelketara, nire bai. Zaki, lehenengo txapelketan gogoratzen dut sopelanan izan zela, eta, nire etxetik hurbil dagoenez, ez dakit, igual aitak apuntatu zidan, ez dute ondo gogoratzen. Hortik aurrera, askotan ikusi zaitugu txapelketetan, ez? Osa, lehenengo esperientzia hori nolakoa izan zen? Ustute Bizkaiko txapelketa bat zela, eta han, bazkaltzen eman ziguten, txekineko poltsatxoa, eta oso ondo, ez dakit. Dena den nahi esan duzu ikasten ari zarela, ingenieritza elektronikoa edo elektrikoa edo? Elektronikoa. Elektronikoa, horre samamezen, Euskal Herriko Unibertsitatean, zergatik bide hori, ametik podcast honetatik pasa egin diren gazte askok esan digute, ikasketak nolabait bigarren plano batean utzi dituztela, eta full focus ibili direla surfean, zuk zergatik esan duzu, surfa ondo dago, gustatzen zait, txapelketa mundua ere bai, baina ikasketak beharrezkoak dira. Zergatik hartu zenuen bide hori? Uste dut, txikitatik amak disiplina asko inkulkatu dialako, orduan ja, DBH mailan eta batxillergo mailan nota honak ateratzen dituenez, eta surfa, ondo ematen zait, baina ez igual hain ondo. Orduan, horita azkenean imaginatu lesionatzen zara, edo igual ja zaizu gustatzen hain beste, ez da nire kasua, baina zakit plan bat behar da. Da zure plana. Bai. Ez? Azkenean, esan dozu, mikrofono hauetatik horrelako esperientziak bai entzutea ondo dago, azkenean esan dozu, agian ez naiz hain ona, ez? Hori sentitu egin dozu azken urteotan, maila handia dago, surf profesionala edo surfaz bizitzeko zailtasunak daude? Ez dakit besteok, baina ekonomikoki nire gurasoak ditut. Gero, taulentzako prosurf laguntzen dit, baina azkenean, maila altu batera iritsi nahi bazara, eske bidaiatu behar duzu bai ala bai, eta momentuz, ez zaite hori somatu bai. Karo, gero, lan hau zera, Australian inguruan ibili garela berbetan, Australian mundu guztiak egiten dau surfa, praktikatzen dau surfa, eta hemen Euskal Herrian, Australian mainstreama da, eta hemen Euskal Herrian ez horren beste. Karo, gauza bada Europa mailan ona izatea, baina gero mundu mailan ibili barzara bebai, ez? Orduan, somatzen da, aitak esan dizu hor aldea dagoela Australia eta Europaren artean? Ez, aita eta txapelketak ondo pasatzen badut, ondo bestela, ez dio garrantzia ematen dio, ni pozik nagoelako, baina irabazi edo galdu berdin dio. Baina, zuk bai somatzen dozu desberdintasun hori ja salto egiten dozunean mundu mailako txapelketa horietan, ez dakit parte hartu dozun baten? Juniorrak egin izan ditut, eta QS-eren bat, pantin egitea gustoko dut. Eta, maila saltua da, eta jende asko dago, eska asko daude, eta azkenean mundu mailan, maila altuan egotea oso zaila da, eta gero CTA ikusten duzu, eta pare bat jendez daukate pegatinak taulan, orduan, eske plan bat da, plan bat behar da. Ze egin behar da, gaur egun, bakit nahiko galdera zaila izan daitekela, baina zer egin behar da gaur egun Euskal Herrian surfatik bizial izateko? Sare sozialak ondo kudeatu, txapelketak ondo egin, ez dakit. Ze uste duzuzuk, igual gertutik bizi izan duzula hori? Gertutik ez dakit erantzun ona ematen, ze nire kasua ez da. Baina entzun dudanagatik, txapelketak jada ez dute lehen zuten garrantzia, orduan markak ez dute begiratzen, honek irabazi ditu azken bi txapelketak, orain ja ez du importain beste.
Gehien bat, hori, esan duzuna sare sozialena, eta azkenean, marka batentzako haren imagena izatea. Nire ustez, zendudanagatik. Eta guazen beste gai batzuk errepasatzera, begiratuko diegu uste gai batzueri bebai, Australia. Zuk hori nahiko barruan daramazu, erdi hausia zara. Bakizu goin, zarautzen... Zenbatetan egon zara Australian, segonda zara, ez? Lau alditan. Baina hemen jaioa naiz, hori aklaratu nahiko nuke. Euskal Herritarra zara. Bai. Eta han egon zara, aitaren familia bizitatzen, oporretan... Bai, aitaren familia bizitatzen. Eta, zen motatako esperientzia jaso izan duzu zegoan... Oso ona. Ni egon nintzen tokia oso desberdina da bizi naizen tokian. Etxe batean bizi zen nire amuma, orduan zen como increíble, ni hemen pisu batean bizi naiz, orduan ni beti oso aktiba izan naiz, bizikletan ibiltzea, gogoratzen dut urte batean aldizkariak banatzen egon nintzela, etxe guztietatik, gero eskola bebai asko gustatzen zitzaidan, zen como eskolan bertan motibatzen zizuten, ikasten, joaten, nire asko gustatu zitzaidan, bai. Eta gero klima hobea. Bai, ez? Tu hainbeste hotz egitenan. Nire guan joaten nintzen eta oso ondo. Horregaitik. Gero agian udan bero itzela egiten duan, ez? Gure gabonetan 40 gradu eta. Lehenago eskola aipatu duzula, zen motatako ezberdintasun somatu zenituen? Igual gaztean nintzelako, ez? Baina ni joaten nintzen eta talde lana oso garrantzitsua zen. Gero bebai, zeuden asina batzuk, adibidez zegoen cooking eta... Cooking? Bai. Sukaldaritza? Bai. Eskolan? Eskolan, bai. Eta gero tailer batzuk, defentsa personal tailer batzuk, gero, klaro, animaliei garrantzia ematen zieten, orduan errespetua, eta egiten genuen, gogoratzen dut proiektu bat egin nuela zugandien inguruan. Ia venenosa zen, edo ez, orduan, ez dakit oso alternatiboa. Eta kirolei bebai garrantzia asko ematen zieten, eta ni, kirola asko gustatzen zait. Eta hori, matematikak bebai jolas bat egiten genuen beti, ordenagailuko jolas bat, ia beti, eta ondo egiten bazenuen, maten zizuten como borragoma bat, forma batekin edo lan. Hori izan zen, oindala, zenbat urtez? 10. 10 urte, ja. 2013 izan zen azken urtea. 10 urte. Agian aurreratuagoak doaz, ez? Orain entzuten hasi da, gure ikastoletan eta eskoletan horrelako metodologiak, baina egia da, hori, orain dela 10 urte ja, Australia, hori. Bai, eta esatera nintzena, hemen Euskal Herrian nahiko modan jarri indela jende asko egiten dagoena da gap year moduko bat hartu, Australia joan, Australia esperientzia gertutik bizi, eta gainera gure kasuan surfa maite dugula, oso gertutik bizi dutela surfa, eta beitu, joan den denboraldian gurean izan genuen Iker Treviño, zarauztarra, eta Iker, bakizuen YouTubeko YouTuberra da, erregea da. Berak bide hori hartu du. Bai, Flow Master. Tipo jatorra, ez dakit ezagutzen duzun. Ez dut ezagutzen pertsonalki ez, baina bere bideoak ikusi ditut. Tipo super jatorra, eta bidali digu bideo bat, eta Alberto gure sonidistak jartzen digun. Kaixo, lehenengo aurkeztu ingo naiz, batzu esatuko jazu Iker Treviño naiz, aurreko denboraldian honitzen hemen Leidei podcastian, eta duela 6 hilabete Australia etorri nintzen, hemen txenago gantxe bertan Kingscliffen bizi naiz, Gold Coast onduan daun herritxo baten. Eta hori, hemendik aurrean noizian behin ikusiko jazu hemen Leidetikan, hori, gonbidatu ahi galderatxon bat iden neola, así que hoxe aurrea jarrituko deu, esan diaten ez garko atalian Bianca eta idakagu gonbidatu bezala, eta badakit erdi Australiarra dala. Eta hemendikan galderatxo banekan itiko Biankai, danak dakigu Australia oso potentia da surf kulturan, surflari oso nakatatzea da mendikan, Mick Fanning, Joel Parkinson, Stephanie Gilmore, Tyler Wright, munduko txapeldun asko kitu Australiak, oantxe bertan Izan Ewing bai hortxe dago, Molly Picklum, eta ikusi etenez, hemen ia surflari guztiak, gutxinez konpetitzeuten guztiak, txapelketetan parte hartzeuten guztiak, boa rider bateko partaide dira. Oen dela gutxi Australian boa rider batela izan zen hemen, Australiako
taldekako txapelketa nazionala. Zure ustez, nola eragiteute Board Rider Club hauek surf kultura bultzatzen edo surflarien konpetitzeko maila igotzen? Galdera hau botata, Biankan erantzunan saiatzen naiz, eta nire abentura jarraitu nahi baituzue. Badakizuen ere YouTubeko kanalan astelen gauetan igotzetela bideo bat, así que berta jutiak azue, astelenetan 8 bertan joten izeta. Ikusi arte. Galdera botata ez dakit erantzuna. Bai. Ez dakit, ni pertsonalki ez dut bizi oso gaztean nintzelako, eta joan nintzen azken urtean ez nuela serioki surfeatzen, baina ikusi duanagatik, entzun duanagatik, nire Australiako etxetik zegoen ondartza, Two Rocks du izena, eta han badago Two Rocks Board Riders Club, eta etorri zenean aitaren lagun bat ona bakarri zigun berjertzaia eta dena. Orduan, entzunda daukadanagatik eustut dela plan bat. Bagun bat, non klub hoiek elkartzen diren. Bai, elkartzen diren, eta bere jende guztia surfeatzera doan, gero, beste batzuk serioagoak dira, baina leia osasuntzua nire ustez. Igual kirolariak ez daukate presio hori, irabazi bar dut, sponsorrak, ezak zer. Baina, klaro, Australian maila izugarria dagoenez, azkenean bata besteak hobetzea bultzatzen du. Claro, baina horrelako azpiegiturek bebai bultzada bat ematen diote kirolari, ez? Hori da. Berrezkoak direla, dinot. Osa, bultzada bat ematen diote bai gaztetxoei, baita nagusiei, eta sortzen da horrelako komunitate bat. Bai, gehien nire ustez kulturala da, gehien bat. Goaz urrengo astean txapelketa dago eta. Hemen egon oizen, gure entzule zaharrenak edo helduenak gogoratuko dute interklubez eta horrelako txapelketak. Hori galdu egin da. Bai, elkarten arteko txapelketa bestakit egiten den, Euskal Herriko Federazioak aspaldi ez duela bat antolatzen, baina nik parte hartu izan dut, nire ondartzako elkartearekin, eta gogoratzen dut bazirela jaiak. Bai, danak. Barbakoa. Bai, herri desberdinetatik elkartzen zinen beste pertsona eta beste surflariekin, eta bertan jai egin, ez? Azkenean hori, Board Riders Battle esan duen termino hori ikerrek, hori izango da, ez? Danak elkartzen dira eta surfa auspotu. Bai, Iker badagoan lanean, ez dakitzuk antzeko zeo zer egiteko asmoa daukasun, benkarra bukatuta horrelako gap year-aino urte sabatiko bat hartu, eta aran joan, ez dakit. Pentsatu nuen igual han masterra egitea, baina ez dute zer begiratu orduan, igual, ez dakit. Ara joan, eta... Zuk errestasunak izango dituzu? Aita Australia darrelako, ala hemen jaioa izanik ez... Ez nazionalitatea daukat, orduan hori, ez dut biza eskatu behar, ez da horrelakorik. Osa, bi pasaporte dituzu. Hori da. Gero Ikerrek ere bere bideoetan, nik ere askotan ikusten ditut, eta bere bideoren batean esaten zuen, han Australian mundu guztia badoala oinutxik, leku guztitara, eta... Bai? Bai, zaudela supermerkatuan hor, haragia erosten, eta errepende ondokoak, zapatu barik. Ez dakit. Kaltzontzio barik doaz, bai, gizonak. Kaltzontzio barik doaz, bai. Kaltzontzioena, ez dakit Ikerrek konprobatu gote duen ala, ez? Imagiatzen dut ez? Baina bai esan digutela, eta, berak bideo batean aipatzen zuen, jendeak kaletik oinutxik, eta supermerkatuetan oinutxik. Hemen hori pentsa ezina da. Bai, totalmente. Ni ara, bizi dut supermerkatuetan hori oinutxik batea, eta niri, klaro, encantada. Baina, mundu guztia badoa segatik, oza... Ez dakit, klima inona egiten duenez, eta ez dakit egunero bizi dira txankletetan edo oinutxik. Ondartxara etxera ondartxara, bazkenean. Herri txikietan edo surfa singuratuta herrietan gertatuta da hori. Perfen edo Sydney, Hombre, Sydney ez dut uste inor oinutxik joango danik, baina herri txikietan, ala ere, hemen, hori, ez dakit. Neko imagina ezina da, ez dakit. Bai, hemen hotza egiten du, neguan... Baina udan, ala ere. Udaran posibla izango litzateke, ez daukagu... Oitura... Kultura hori ez daukago egia da. Bianca, Juan Gabe Argara purko barka bukatzen, eta nik bota nahiko nizuke galdera filosofiko bat. Eta da, zuretzako zer den surfa? Lehenik eta behin bizitzeko erabat, denbora pasatzeko beste erabat, eta
sentimenduak igual kanalizatzeko modu bat. A ber, garatu hori, apurbe gehiago? Ba, azkenean, bueno, ni gutxi batzuetan, baina, esan beharra daukat, batzuetan frustratuta ateratzen naizela uretatik. Baina hori da noi gertatzen zaigu. Bai, baina beste aldi guztietan da, ez dakit, hori, lasaitasuna. Eta askotan, niri asko gustatzen zait bakarrik nagoenean uretan. Ze, ez dakit, nagoa mi bola. Bakarrik alzaude, noiz baiten. Bai. Surfeatu... Bueno, ez askotan, baina bai. Dozu bakarrik azken aldiotan. Ez dakigu non bueno, azken aldiotan ez, baina igual duela 4 hilabete edo, neguan bai. Horrela egun goibeletan baldintza ez hainonak dauzenean. Bakarrik zaila da, gaur egun surfe egitea. Bueno. Zuk bakarrik. Sekretupean utziko dugu hori, non eta noiz. Bueno, eta hori oso gustoko dut, zenago amibola, eta reflexionatzen dut, igual pasatzen zaidanari buruz, edo, ez dakit, hori terapia bat moduan da niretzako. Zauretan zaudenean, buruari bueltak ematen diozu. Beste gai batzuei buruz, edo... Bakarrik banago, eta olatuen kondizioak albiatzen badiate, bai, baldin badago denbora guztian, eta ninago hartzen denbora guztian, pues ez ditematen denbora, baina bestela bai. Eta beno, beste gure gonbidatu guztiei egiten diogun beste galdera bat da, non ikusten dozu zure burua 5 urte barru? Bianca, taik, non ikusten du bere burua? Duela igual urte bat, esango nuke Australian, baina orain ez dakit. Ditut pare bat gauza, apur bat holan konpintzaz, orduan zingo nuke esan. Baina, Australia joateko aukera, urte batez joateko pentsatuta dago, edo agian behin betiko joateko aukera bai izan? Agian behin betiko, bai. Joatea eta inoiz ez erostea bueltakotik eta, baina ez dakite. Zaikusi beharko nuke. Bueno, momentuz, hemendik egongo zara, olatuen artean ikusiko zaitugu, eta txapelketak bai egiteko asmoa daukazu aurten? Ba, klaro, orain ikasten nago, orduan ez nago, bueno, surfean nabil, baina ez nabil hain serioki, baina bai gustatuko litzaidake karrera amaitzerakoan, edo bai ustut hori karrera amaitzerakoan, hartzea urte bat, non lasaiago nagoen edo, ez dakit posibla izango den, baina bueno, gustatuko litzaidake, eta antxe bertan, bidaiatu, olatu honak hartu, hobetu, bazakit gimnasiora joan, eta pilo bat hobetu edo esfortzua jarri, eta hor ja txapelketak egin. Bianca, Tai, thanks for coming. You're welcome. Izugarri gozatu dugu eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko, Bianca. Zuei.